Mattin Lerisa 25 urteko kantari behorlegiarrak bere 3. diskoa plazaratu berri du. Ekitoltzean opa, hor zaude baketsu. Mundu zabalerako izenburupean eta Michelduko, Matio Arambur, Iñaki Diegez eta Txomin Dualderekin batera folk doinuetan errotutako 10 kanta bildu ditu. Garbi aski zaizu. Disko unen errepertorioa jadanik presten 2020 batean, demora aintzinatu arau, demoraik ezartu gehiagokoik lantzeko edo grabatzeko. Funtsian erdozentzia txarten olerki batek dako izenburua eman diskoari. Iduritzen behitzat labur biltzen dira untsa, mundu zabalerako izen horrek diskoain filosofia edo espiritua. Manes Erdozaintzi etxarten hitzak ez ezik, Itxaro Borda, Agustin Alkat, Janlu Daban, Manes Pagola, Daniel Landart eta Pantzoa Irigarairenak ere aurkitu daitezke. Eta nile gorreko gizon. Gehienak dira sorkuntzak, baina badira kantu zonbait arteak izan direnak. Manes Pagolain 7 seme alaba kantua, edo Jean-Louis Davanten hitzak itsasoa kantua ikilan, Michelducok jarritako doinua ikilan. Eta nik betire argi ukandut ohizko kantuaren errespetua baita sorkuntzain balioa. Indareme emankora zutan daukatituria. Gaien aldetik euskara, migranten egoera eta azken urteetako gertakarien inguruko gogoeta batzu dira. Gehien bat hitzetaik abiatzen ez, edo testua irakurrita doinu bat heldu zaut akapela, edo bestenez gitarra ikilan akordio zonbait botata, hasten ez doinu baten lantzen. Eta kasu batzutan Agustin Alkatek eman dezagun idazleak berak ondu du bai airea, bai eta ere testua. Guztien bidea. Nik kipitik maite ukandut kantu zartzea, bai herriko bestetan eta entzun hobi ditut herritarrak kantuz eta gero kolegioan sartuta. Parada ukanien lertsundi kantatuz proiektuan sartzea, ikastetxeko abesbatzarekin. Eta horrek ilan batean ibili giren hainbat tokitan, eta Inkarnatus orkestrarekin, repertorio oso bat landuz, artista bera ezautzeko parada ukanik, eta hortik fite ere aur kantu xapelketan parte hartzeko gomita ukan nuen, eta gioztik hortaik abiatuik kantaldietan eta gertzeko aukera jinik izan da, aski fite lehen diskoen grabatzeko manera ere, eta gero demora aintzinatu arau, kantaldiz kantaldi, kantuak sortzen, hartzen, bigarren disko bat heldu da 2018an, eta azken hau 2024 undajuntan. Gaztea izanagatik jada ibilbide zabala duen kantaria eta industria bera nola aldatzen ari den ikusi duena. Azken urteotan, nik uste neuke ukatuko diskoain industria, argunt makur ibilki dela, eta dena orain sarean ateratzen dela. Durangoko azokan ere eman dezagun hartzen gira, denendako disko fisikoain esalmentak ez direla 2018an bezala edo aintzineko urteetan bezala. Baina diska edo estudioko lan azaratago musikariak oholtza edo jendaurrean partekatzea maite baitu. Euskal Herrian ibiltzeko parada bari madugu hainbat holtzetan, guretako plazer hutsa liteike. Bai disko hau aurkezteko eta aintzineko erreportorioak ere jogatzeko berriz zuzenean emaitea baita plazer hutsa. Eta udaberritik goiti izango dugu horretaz gozatzeko parada, datak finkatu ahala horren berri emango baitute. Bien bitartean, herrien batasuna kantarekin agurtzen zaituztegu. Bihar arte! Atxik gure mintzaira, aberastuz kultura, guztien bidea, gidabiltza bat.